modelo jartzen dira bata bestien aurka. Bata da, orain dela lau urte, abitutako eredu berria. Herritarrekin politika egitea, betik gora egitea. Donostiarren interesak guztienak defenditzea eta ez bigarren modeloa. Zaharkitua gelditu dana, non bakar batzuen interesak defenditzen dira, politikak goitik bera egiten dira, herritarrei bizkarra emanez. Horregatik, konbentzituta gaude, hiri honetan gehiengo sozial zabala bat dagoela, sinisten duena eredu berri honetan. Eta horrek isla euki behar du, 24ean, hauteskundetan, eta garaipena zabala behar dugu. Donostia, bizia, koloretsua eta konprometitu bat edukitzeko urrungo lau urtetan eta betirako. Pertsonen miseria ekarri duten politiken aurrean, merkatuen txotxongilo diren gobernuen aurrean, eredua errotik aldatu beharra dago. Lehenik, gehien sufritzen ari direnen alde aritu behar dugu, murrizketa sozialak alboratuz eta politika sozialari merezi duen indarra emanez. Atzeragin nahi duen eskuinaren aurrean, EH Bilduk zerbitzu publikoen eta gizarte zerbitzuen defentsa sutsua egin du eta egingo du, foru gobernutik eta udal diferenteetatik. Ongizatea desegiten eta pribatizatzen ari diren honetan, zerbitzu publiko eta unibertsalak bermatzea ezinbestekoa da.